Moduzkoa momo egotie liga gorenien onenekin konpetitzen lanien egoti hor, jota fuego? Oso zaila eta fizikoski ondo egon berda eta mental buruak inde bai ondo egon berda. Askotan igual mentalki hobeto egon berda fizikoki baino? Bai, ze fizikoki baldin badau zaude ondo eta burua ez du ematen, hoi alperik dau. Eta gero, fizikoa landu laike, baina burua zailo da, ez da, pixkanak aleno esaten bezala, normaleotia, estableotia, sobremanalora auta da. Oso, neutzako da, ziklismoakin txirrindularitzakin konparatzeot, ez da? Oso kirol exigentia da, oso gogorra da, neuke arraunlari batzuk ezagutzen ditut, kaiku, bermeoko eta dakaten entrenamentu karga hain gogorra da, sozialki be, jurga itxikota zeinke, baina hori aparte, baina zein gogorra da, zemat odu, zemat egun hastien, hori gestionatzea, erresa da? Ez da erresa, asko entrenatzen dugu, bai negua eta udaran bai, eta egun azean, ze egun entrenatzen dugu azean eta egun bat bakarrik dakagu jai, eta exigentia da, ondo zaindun berra janariakin eta azero bala pesatu inberri dute, eta hori oso gestionatzeko oso zaila da, baina bueno... Eta gaina hori udaran. Danak daudela oporretan, ondartzan, barrandatan, eta zuek hortxe, zuek eta gu. Guk entrenatu asko ez dugu entrenatzen. Gu zuzenian gaude, eta orduan, hortxe aldeuna. Baina barruan daudenak oso ondo entrenauta etortzei haula piskatola emateko. Barrura, venga! Zer da arraunaren onena? Arraunaren onena? Taldekidakin egoteko modua eta jende desberdinakin ezagutzeko eta... Eta kontrakue? Txarrena? Txarrena, euria iten dunean neguan entrenatzeko joteko, hoi bai oso txarra oso gogorra, bai. Gogo gutxi aukitzea da joteko. Bale, zenbat lagun egin dituzu arraunean? Pila bat. Lagun pila bat, ez ezin dut kontatu. Eta zutzako banderaik berezizena, arraun munduan, zein izango litzake? Irabazi dutena edo... Irabazi duzuna adibidez? Edo irabazi nahiko zenukena? Kontxa. Importanteana? Karo, kontxa. Eta zein da irabazi nezen bandera, itxasoan zaudenean zer sentitzen duzu? Lasaitasuna eta naturalezakin konexioakin. Momo, eta pixkan geixa ezagutzeko guztoko jatan jakiti zelan etorri zian Euskal Herrira eta zelan gogoratzen dituzu momentu haiek? 2018an etorri nintzen Euskal Herrian, Senegaletik Frantzira jo nintzen, eta gero Frantzitik Euskal Herrian etorri nintzen zen eranean ondarun bizi zen, eta hoi... Lehendabizi zurean nahi etorri zen orduan? Hoi da, lehendabizi zurean etorri zen Marruekosetik pasa zen, txalupa batekin, araunean Marruekosetik zean Espainiara, eta gero ondaru juntzen gure familiko baten bizi zen hor, eta han ezagutu zuen ondaruko jende jatorak hartu zioten semia bezala, eta hortik hasi zen dana. Eta zuk nola sentu zen, nola esan zen, nire bani joa? Ze momentuta, nola izan zen? Beak juntzenean, nik esaten duen nire bai jungona, eta beak bete esaten zean itxasoa ez hartu, ze oso peligrosoa da, ni hortik pasanaz, eta ez baiak izerren, eta nik ez dut nire nahiak hortik pasatzea, eta ni arrotza nintzen lana egiten nuen, eta beak esaten zean pazientzia euki, eta momentua eteriko zen, eta hori hori zan nire olano! Ikustego eta amendik eskumaldien ikusteto nintzen eure eskerreko begixaz da emozionatu nintzen zeu kariño, ez da? Bueno, ze sentitzen da, honintza, alako kasu bat entzutien, alako bizipen bat ikustien da jasotzin? Mensajea mesu hau. Ez dakit pasarrezan orai. Bueno, mireme bai. Ez que honintzai behiran egon, da pilok. Pero ni errazunkitzen naiz, baina egia da ez garela konturatzen jende batek zelako bidaia gogorra egiten duen onda heldu arte. Eta gero hemen, gure elkartasunera kutzi beharrean batzutan nahiko miserablea gara, eta holan erruki merkearekin tratatzen ditugu,
Eta gero ateratzen dira diskurso batzuk esaten lana lapurtzera etortzen direla, eta ez dakiz zer, eta kriston amordua ematen ditez, munduko herri guztiek emigratu dute. Ba ez dakit, abentura bila, bizitza hobe baten bila. Euskaldunok bai. Euskaldunok ere bai. Nik uste dut, ali izan duten herri guztiek emigratu dutela munduan. Gehienak bizitza hobe baten bila, abentura bila berdin da, ez? Orduan, ba, zuritasun supremacista hori, ez? Ba, zelan zer ez esaten dugun, jende datorrela guri lana lapurtzera. Lana ez da lapurtzen, lana eman egiten dizute. Eta gainera lapurtuko balute, lan honak lapurtuko lituzkete. Eta ez askotan esplotatzen diren bezala esplotatzea onartu, ez? Orduan, ba ez dakit, ba... Momo, zu hasi zinen, sukaldari laguntzaile? Bai, ni hasi nintzen sukaldari laguntzailea palatera garbitzen, eta lan aiteko gogoa banaukan, hasieran ofrezitu bezala enun laguntzeko, eta behaek jarri zeaten zea bat, nomina bat bezala ez, baina ez naukan paperak, eta hasi nintzen palatera garbitzen, eta hortik urte bat eta errierola intziaten kontrato, eta kontrato horrekin paperak lortu nuen. Eta hori... Momo, eta hor momentu nixen zan lagunen bat etorri zala abizatzeko, komentatzeko, arraun munduaz berbaitzen hor sartzeko? Bai, ezke, zukaldean ondu nintzen jefe zukaldeko nagusia, eta tabernan ondu zen kamareroak, eta kamarero baten haitxa ondaruko kulubeakin lortura bat zakan, eta nola nik lan egiten nun eta etxean ez nakan lagunak, eta zukaldeko nagusiak eta zentzean kirol bat inberko zen nun, eta nik nola futbola ibili nintzen Senegalen, eta ez pentsatzen nun futbola ibiltzen, baina karo, futbola ibiltzen futboleko lesioa oso lebe dira, eta lesionatua baldin bazaude janaria zure izerriak enatera berrizu janaria, eta hori justo atera zen araunea probatzeko, eta izegunen nun Aitor Alegriakin, eta beak komentatu zuen beratxak, eta beratxak eraman zean ondoruko klubeak, Pedro Maria Alegria. Zerako aventura. Eta entrenatzaileak? Iñaki Errazti. Errazti, ze zautzun. Claro, lehenengo momentu, Nik uste esan aldala, Momo, zeuk lasai esan, Zos ez zautzun, esan litxo bat. Azuta daka, baina nik beti gorezen naz, junginen Pedro Marita biek, eta beha zeon goran tipo bat 2 metroan, eta eritzen izen, eta saludar zean kirizonezkoakin, eta esaten zean, ¿te gusta sufrir? Porque aquí vas a sufrir, ¿no? Eta nire burua etorri zean, ¿a dónde he venido? Eta hori, hasi nintzen berekin oso jatora da, nik bere nire arauneko zea bat da nola itza, referentze bat da, Errazti. Bai personalki eta bai kirolari bezala, eta berekin hasi nintzen, eta esan behar dauna da, esan zizula, vas a sufrir o quieres sufrir, baina baita ere esan zizula, euskeraz berekin ikasiko zenula, eta primeran ikasi dezula euskeraz. Esan zian, araunean ibiltzeko, hemen erakutsiko dut araunean eta bai euskeraz. Eta pilak ikasituzu? Pilak ondo. Bueno, araunean handik zehatzen Komenta dozu importante izan da euskera zeuretzako, lagundu dutzuelako, ondarrutarrako oro-arroroko herria. Ondarrutarra ulertu inberda, Baina gero momentu baten, plano baten ikusi hon, eska bat, garazi da, imaginatzen dut zeure eska gauna, Momo, imaginatzen dut berak be, zeure gaitxik asko injauela, eta... Oi, hor zaude, garazi. Esan ditule, no, ez atea, Ongi etorri telebiztara, garazi. Gora bihotzaken hau da, garazi. Baina, hitz politxak esateko bakarri da, Momo, porque azkenien jo horre ukitzi garazi, imaginatzen dut asko lagundu dutzula, be. Arraunlaia baita ere. Bai. San Pedro. Bai, hasieran ondarun hasi nintzen, pizkatizak zehatzen buruan, zehatzen pizkanaka ikasten jendeakin kalean. Eta donazio jonden zenean, beak ezagutu nuen, eta bai, euskaraz azkar ikasten bod bere gatik da. Betxu hor, irudi batzuk ikusten ditugu Momo, San Pedron. Bai. Zelako ekipazua, dakasun horro bai, eta jo, nik uste... Zer sentitzezu hori ikustezunean oain adibidez? Osa, esan nahi detezkia, azkenian da baitare, erabatea esateko zure anaia etorri zan. Txalupa baten da, azkenian zu bukatu ezu arraunean. Bai. Osea, zer sentitzezu hori ikustezunean? Pozgarria eta arrotasuna, eta hori...
bizitzan metafora bat izan lehike, baina horri ikusten da, Karmele, zeu ikusten zaitut, begisekin... Izako da eredu bat. Zego gora esen bidaz. Benetan erakutsi didana, egin duzun dana, iken zabizan dana, bat ez gure kulturara zelan, etorre zaien zelan hartu osun dana, zelan egin euskeraz nintzako super... Ez que aberazgarrixe da, hau erakutsi bidan gauza bada, eskoletan hainbat ikasle eta hainbat eskoletan arazo badago euskeriakin, gero eta gitxeak egin berba, gero eta jente gitxeak inporta jako, eta ustot beretan eutzi bitzegule horri bebai, zelan egin duzun, ez que ere pasa, pertsona... Zematu zehazkazu? Momo, barkau, Hogeita maika urte. Hogeita mairu? Hogeita maika. Hogeita maika urte. Esaminaban, azkenin mugak eta zailtasunak geuk geure burua jartzen ditugu normalien, ez da, eta neuke ikastetxe askotan egonaz behelanien, eta, bueno, ez eskeraldien bakarrik, orokorrian Euskal Herrian, segun ze puntutan, arnazgune asko dauz bai, baina, hau, adibide klaru, da, lekitxon, ondarrun, bermion, pasetan da moduen, ostras, lanakin, da esfortzuakin, da konstantziakin, ostras, hor dabe, emaitza. Esaten dabe, jo, euskaraz ez aia da, bueno, ikesi, da esfortzuakin, zeukin josu moduen, Momo, lortu itxen da. Da ez euskera, ondarrutarrez. Momo, eta adibidez, hotxe geu ikusten da bien Euskaldun mordu egongo diez bebai, bueno, euskarakin igual zailtasunak dituztenak, eta pixkanaka txirri, hortan mundu hontan sartzen da bisenak, ze mezu da kasu haientzako, Momo? Euskaldunak? Bai, Euskaldunak, euskara ikasten da bisen haientzako, animatzeko, motibatzeko, eskerrak emango diotet, beti nik euskara azazin nintzen izak bot soldazen, ikusten nun jendean aurpegia postasuna ez da euskara jakiteko, baina euskara iz botatzen baduzu zoriontzen dizute eta hoi kiriston animoak dira pertsona bultzatzeko gehiago gogoa ikutzeko, gehiago ikasteko. Bai, ilusioa bezala itaigula, beti da... Beste jende dago kontra, euskararen kontra, dekretuak ez dakizzer. Baliorik emoten ikusten duzu pertsona bat, Euskal Herrira dator, hemen ari da lanean, ez da beharrezko, Euskal Herrian jende asko bizide euskararik egin gabe, eta egiten duena kriston alegina gurekin euskaraz komunikatzeko, eta niri kriston posa ematen dut. Baina nik beti esaten dut, ikasi euskaraz, baina zure ahaztu gabe. Guri ere zure kultura irakatzi. Guk ere ikasi behar dugu zuena. Hori da. Gu juten gazen moduen... Garazi hasi, puntiak hartzen hasi. Geu juten gazen moduen, eta hori politxe da, geuke bidaiatzen juten gazen nien bai, ez dakit sudeste asiatikora, o Ego Amerikara, berdin jata, neu juten gazen nien bai, gustatzen jata, haien kultura esagutzie, esagutzie agurtzi, ez da? Eta amentak eta puntauta, beste arraunlari senegaldar batzuk ibili diazela. Adibidez, neure itxina saia bada, honek, Renetiare, ondarrun, Jakia Endon, Portugaleten, eta Babakar Senre mutrikun bestak beste, baina zeu helduzaz, hortara, gorenera, zeba, segaitxik, izan da. Horrek lan eta esfortzua dizu eskatzen dagoelako, Momo? Bai. Zaila izan da? Bai, zaila izaten da, lana eta esfortzua eta gogoa eukin berra araune egoteko. Ze arauneko mundua ibilbide batin berra, aztentza eta pixkanaka bai fizikozki gobertzen pixkanaka eta teknikozki bai. Eta oandik ikasten nahi naiz, iritsi naiz, baina oandik asko da ikasteko eta hortara gore bai konsienten hau. Oain datorronena. Oain datorronena.